lagunak, hemen gaude Egoa telebistan. Eta gaur bi albiste ditugu. Hasi gaitezen lehenengo albistearekin. Jakin nahi alduzue zer nolako hamaiketakoak ekartzen ditugun eskolara? Orain ikusiko duzue, 3. zikloko ikasleek egin dugun erreportajea. Hainbat egunetan gure zikloko gosariak aztertzen ibili gara. Eta eskola guztiko ikaslei galdetu diegu ea zer nolako jakeak ekartzen dituzten, hamaiketakorako, eta ondori hauek atera ditugu. Ikusi dugunez, ikasleen hamaiketakoak geroz eta osasungarriagoak dira, baina oraindik hobetu dezakegu pixkat. Oraindik hobil industrialak, bizkotxoak, zukuak, pizzak emat ikusi dugu, eta esan behar dizuegu. Hau, noiz behinka jatea ondo dago, baina egunero ez da ona. Azukre gehiagi dutelako eta horrek loditasuna ekartzen dula. Eta inork ez du loditasun nahi. Beste batzuk ez dute hamaiketakorik ekartzen. Eta hau ere ez da batere egokia. Oso ondo gozaltzen badugu ez dago arazorik, baina ez badugu gozaltzen, edo oso gutxi gozaltzen badugu, ez da ona hamaiketakorik ez ekartzea. Eskolan energia asko kontsumitzen dugulako eta ordu asko jangabe egotea ez da batere egokia. Haur hezkuntzako ikasleek ez dute hamaiketakoa etxetik ekartzen. Askotan, gurasoek gaietak egosten dituzte denontzako eta jaten dira aldatzen. Eta beste askotan jangelakoik fruta eta jogurta jartzen dute. Eta normalean, nahiko osasungarriak izaten dira beti. Baina esan behar dugu, lehen hezkuntzan oso hamaiketako osasungarriak aurkitu ditugula, ez da dena txafa ematea, gauza honak aurkitu ditugu baita. Eta adibidez, ogitarteko txikia, frutak, frutu lehorrak, zerealak, jogurtak. Eta beste gauza bat. Ikusi dugu jende asko tuperrak ekarri ditula eskolara. Tuperrak ekartzea beti hobe da. Ez dugulako paper gehiago eta gehiago egosi behar. Ez da aluminiozko papera. Da tuper bat ekartzea egunero eta berdina. Eta tuper bat baldin baduzu etxean eta motxilan sartzen bazaizue, ekarri. Hori askoz komenigarriagoa da. Bueno, laguna, gogoratu ahaleginak egin ondo gozaltzeko eta hamaiketakoa ekartzen baduzue osasuntsua izan dadila, mesedez. Eta bai, hasten zitzaigun, esan behar dizuegu gauzatxo bat. Euskaraz Blai atalean, web orrialdean, bideo bat jarri dugu. Hor daude, ikaslek ekartzen dituzten hamaiketakoak. Eta zuek egin behar duzuena da, eztabaidatu gelan nola ekartzen dituzuen eta zer ekartzen duzuen hamaiketakarako. Eta ikusi pixkat oso egokia den edo ez hainbeste. Gogoratu, eztabaidatu gelan. Eta orain, albiste oso garrantzitsua daukagu zuentzat. Datorren astean euskararen eguna ospatuko dugu. Eta noski, ohikoa den bezala, ekintza asko egingo ditugu. Adibidez, paidazoak, euskal jolasak, txokolatada, mai jolasak, dantzak. Zein ondo pasatuko dugu? Badakigu dantzak ikasten ari zeretera. Primeran! Baina noski, egun horretako gauzak garrantzitsuena ez dira antolatuko ditugun ekintzak. Euskara baizik gure hizkuntza. Gogoratu denok, egun honek ez du ezertarako balio, beste egunetan ez badu euskaraz hitz egiten. Beraz, 365 egun euskaraz bizi! Lortzen dugu gure eskolan euskara gero eta gehiago entzutea. Jolas orduetan, jangelan, korridoetan, ados!
eta gero, eztabaidatu gelan, ea, zer iruditu zaizuen esan duguna. Agur! Agur! Eta gero arte!